ikastetxean, zer nolako panorama, ikasle denek ados jartzeko, egin zutenean plana, dena adredez erantzuteko, ikasleek ze afara, irakasleei adarra jotzen, jardu zuten banan. Kaixo egun hon astelena da, baldakizu ez ordudan, beti bezala denak erdiloak perkeriaren mugan. Aizu lorea erantzun zazu, zuzen ta itxuran, nola esaten da atzo ikusi nizun edo zintudan, nola esaten da atzo ikusi nizun edo zintudan. Juebetinik erantzuten dut, eske hau da una lata, amona dokat baserrikoa oso euskalduna parta, zintudan edo nizu zeniote, zalantza dokat galanta, hori ez diot sekula entzun gaixoa itxua data. Abixu, amona itxu dagoela, baina maixua ez dago itxu, mingainarina ez ezikoso, bista ederra daukazu, esaminean zer pasako de majo ikusiko dezu, esaminean zer pasako de majo ikusiko dezu. Amenazuka hasi alzera, hortan zalea zerazu, baina alferrik egiten dezu, horren beste amenazu. Nik esamina gezke egingo dut, baina aukera hau dezu, nere amona ekarriko dut, eta hauze egin zaiozu. Esaldi polit bat egin lehen bailen, nik badakit. nere amona ekarriko dut, eta hauze egin zaiozu, nere amona ekarriko dut, eta hauze egin zaiozu. Kaixo ikasle kotxea dakar, lau bukaera dien, hiru hitz horiek hartuz esaldi, polit bat egin lehen bailen. Nik badakit, nola lotu forkartaen, hauxe da esaldia atzo erosketak, egin nitun Carrefourren. Estudiatzeko eta saiatzeko, esan arren mila aldiz. Neria da English very good, zuria English bit English. Baina inglesa zertarako dut, telebista datarteko, subtituluak jartzen dituzte, Obama entenditzeko. Alperaz orain soinketa tokatzen zaie, goiza pasatzen ari da, txandala jantzita beroketaz, bitartez eman segida, baina bi ume hauen artean, zer nolako ikus nira, irakaslea etorri aurretik, ez da baidan ari dira. Ez betet ikusten baloian nirea da, ta ez dizutuzten, aizu ni defentsa naiz, ta ez naiz kenduko, baloia denona da, isilduta punto. Bale, txikit, egun on guzti
Korri saltota abdominalak, aurrera eta atzera, izerdi pixkat atera dute, nahiko isilik gainera. Gose pixka bat ere badute, eta jatea hobe da, denak batera korrika doaz, jangelara bazkaltzera. Kaixo enoiz ez moduz goxerikoa alda, maire ekarri dezute gaur erabiada, bazkaria presago goxo-goxoia da, leheneko entxalada eta porru salda. Jangelara etorri oigera alperrik, ez dugu ez jakten ez da san beharrik, inoiz ez dut ikusian bazkari txarrik, gaur ere jan behar dut ogia bakarrik.